Tere Gabiola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Euskaldun australiar gisa ongi, ezta? Australiar euskaldun. Ordena garrantzitsua da. Hori bai. Australian jaioa zarelako. Australian jaio, da gero berton bizi. Noizko kontua da? Noiz jaio zinen edo nola jaio zinenan? Aitxe juntzan, egun urte juntzan Australiara, biherrien, biherra tobetan edo aventura moduen edo gauzeke, hemen pobrezi onzan orduen, da familia ondixe, da, non ora joanen bihar, ezta? Da, juntzan Australiara. Zertara, zelanetan aritu zen zure aita? Aitxe, juntzan, kaini baten. Zean, Australian izen da, biherra ondizena, kaini baten, azukeri ezta? Azukeri baten, da, hori itxen da 6 hilabetien. Eta gero beste 6 hilabetien dekozu, beste gauzo batzuk, edo tabakue, edo frutie batzen, edo hori, baina gehi baten azukeri, kainie. Beraz, azukre kainaberak ebakitzen aritu ziren, zure gurasoak lan horietan aritu ziren, lurraldeak edo lurrak bazen dituzten, ez da? Bai. Aitzek iban, zaben inden urte asko kainie baten. Gero ja konturetu zen, beraztasune asko egon zalan, zer iban, berak eta beste batzuk. Erosi terrenue, baina erosi terrenue lehenengo prestatu inbierzea, oin urte, esan egon, arbolak endu, lurre garbitzu eta gero kainie epinizta. Eta pentsatzen dugu zure gurasoek ara joan da, edo zure aita behintzat ara joan da, beste euskaldun batzu topatuko zituela, bakarrik etzen egongo? Pilo bat, orduan, oin ala nintze, pilo bat juntzien. Gehi baten leharti baitik. Leharti bai, izpazter, amoroto, lekitxo, horko jente asko juntzan. Da, orduan juntzinak, gehizinak, terrenduk erosi bien, ez da? Terrenduk erosi, da hasi eurek, ez da? Gero irrogeta marrien edo irrogeizen ja jenti juntzan ja kaini baten, gehizinak. Arek ja izen zin, soldautzire ez joatiarren edo politika hori, ja juntzin asko. Arek ja bueltatu zien, bebai. Baina lehengo zaharrak bertan geratu zin, da, oin dau, 3. generazioa, ondino euskeraz, jutezara kaletik, eta ondino euskeraz entzun itzen da. Zu bertan jaiotakoa zara, Tere, eta gero oso gazterik, 19 urterekin, Euskal Herrira etorri zinen oporretara, printzipioz. Oporretan, urtebeteko oporrak amata itxegaz, amengo familize zeutzen, osabak eta amumak eta. Eta gero berton gizona zautu nagoen da berton geratzen nintzen. Oporretara etorri eta hemen gelditu zinen? Bai, Holanda. Urte berdi eta erdi orduen. Hala ere Australiara asko itzuli zara, asko joaten zara? Bai. Bueno, nahi dut gehi jauhun, baina ez, zelan esan gotzepa. Igez egon nintzen, lobiegaz, lehen gizonagaz. Gero handik par bat urtera, zemalabakin. Oin lobakin, bai, jutenaz. Egia da, Euskaldunek arrasto handiak utzi dituztela Australian, eta arrastoietako batzuk dira Euskara elkarteak, eta baten izena da Gure Txoko Sydney. Bai. Hau, noiz sortu zen elkartea, eta ze helbururekin sortu zen? Hori igual sortu zen, 76-en, bai. Ze kaini baten junzinak ja beste 6 hilabetar alde itzen izen da, bezta? Da, orduan sasoien asko juntzien Sydneyre, ze opera house itzen egon ziren orduen, da Euskaldun asko egon ziren opera house itzen. Ara? Bai. Haine ezaguna den eraikin hori, ez da? Operaren etxe hori, Euskaldun asko ari duziren hori egiten. Asko juntzien bertara, da gero ja ezin bueltatu kaini baten, bertan geratu ziren, konstrukzioan eta errezau, askoz berrezau. Eta Gure Txoko Sydney elkarteak, ze ekitaldi edo ze ekintza antolatzen ditu urtean zehar? Bueno, hastin itzen dabe holan baskari bat, domeketan, baina bertoko jateko, zabaltzen dabe ateak nahi da bena juteko, hango Australian dupe bai, Euskaldun dupe bai, alkartzen diez,
da bertoko edo indiabak edo amengo jateko egiten dabe. Da ezito handixedeki, bai. Da gero korrika behitzen dabe, San Fermin behitzen dabe, osea, San Fermin, korrika, amengo jaizeke... Bai, aurtengo korrika esate baterako, berezia izan da zuretzat, ezta? Bai. Ibarrangelun lekuko hartu zenuelako? Lekuko hartu naben, eta orduan egon zan, Sidnik txokotik etorri zen mutil bat, bainat, Donostia etorri zen amata itxikusten, da justo kasualiari zantzati etorri hona laguntzen, zuke Sidnik txokon partez, eta nik Txantxileko txokon partez, da bisokin gendun korrika, bai. Hori egun berezia izango zen zuretzat, ez da nola gogoratzen duzu egun hori, korrikaren eguna? Ba, sentimentu asko, ez da, osea, danakonak. Ja, pentsatzen duzu, bueno, jolin, ba, oin dala, oin urte juntzinara, da, hirugarren generazioa onio, euskaraz eitzen, da eurek eskatu bien kilometroe, bisek, da, esan hozie, bai, albadotin euren partez, da, bai, osea, bai, sentimentu handizek, bai. Bada beste bat, North Queensland Basque Club, hori ez da? Orain aipatu diguzun bigarren hori, oso okertz baldin bagaude. Bai. Zer da edo zer egiten da bertako klubean? Ban be, hilin baten alkartzen diez, danak. Osea, hango txokoa da igual diferentie, osea, Sidniku bari, za? Handauz, bertako amengo, oindala urte edo oindala berrotan, bertan geratu zinak, han, euren semalabak, lobak, arek segitzen dabe txokoagaz, ezta? Da jute zara eta entzuten dozu euskeraz, baina pilo bat, osea, ume txikizek, danetaikoek, osea, danak euskeraz egiten da hori mototzu posgarri bat. Eta jaialdiak ere antolatzen dira, ezta? Bai, oin igezi bien, hogei urte, bien igez, da jai handizei bien, osea, bai, berren lagun edo, egon ziren. Eta hor, 2005an ez ere egin High Day izeneko jaialdi handi bat? Bai, hori jai da izin zen, kasi lehengo txokoa zabaldu orduko, ibien, zelan da, jai da, kaliek epini, kalimotxo kalia, edo amoroto kalie, da, baizta, holan, amengo gauzek eta bertako, amengo janari zebe bai, eta jai handiz eta. Orduan, osea, gaztiek torten izen izona oporretan, kalimotxo. Kalimotxo gora eta kalimotxo bera. Da orduan bertan, ibien, hori kalimotxo kalea, handize. Bai. Aizut ere, badago gaur egunera joera Euskal Herritik Australiara joateko arrazoi desberdinegatik, segurazki. Zuk ze esango zenioke, Australiara joan behar duen Euskaldun bati? Bueno, juteko, tranquil juteko, ze han, zelan da, gauza asko dauz batan da, gora edo, goizen edo behien nona jutu madiez, Euskaldunek topeko dabe. Osea, bai laguntzeko, bai edozetarako. Osea, ez galduko. Osea, honino asko dauzan. Gero ingo beste alkarte bat hemen, oin ala 5 urte sortu gendu, ze danak ezin geratu. Batzuk bueltatu zinen, ze etorri ziren. Da, haren, zubi baten moduen gauz, Australiako diaspora ez galtziaren, hemen sortuko alkarte bat, eta hain gauz, hor gauz, guk ametik, eta hango txoko bizekin, da hor gauz. Leku hona aurkituko dutelan. Bat ere, bai. eskertzen dizugu ikaragarri zure bisita bihotz-bihotez, eskerrik asko etortzegatik, Australiari buruz erabat unkituta hitz egiten duzu. Bai, ondino Australian sentitzen dut. Agian tere, zuk ezagutuko duzu Jacob Elordi, Australiar aktore hori aitxitxa Euskalduna zuena? Bai, bera ez dut zautzen, baina badakit norzu dizen aitxitxeta. Agian, telefonoa eskatu jozu eta daituko dio, konbidatuko dugu. Euskaraz hitz batzuk esaten dizkigun. Bai. Tere Gabiola, mila esker eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, eskerrik asko. Eskerrik asko eta biba Australia. Hori. Eskerrik asko.